Estresatuta gaudenean, jaten ditugu, eta erakutzi, bero egiten duenean, erakusten ditugu. Batzuentzat, gauzak hartzeko eta aske egiteko baino ez dira, baina beste gauza batzuen artean, azal sentikora babesten dute, eta onddo edo bakteriak ekiditzen dituzte. Askasalak zaintzea garrantzitsua bada ere, Euskaldunon 100% baino ez da joaten podologoaren gana. Normalean jente etortzen da gehiago estetikagatik, osasunagatik, baina ordan basan daiteke baietz. Normalean baietz. Eta medikoa ez bizitatzeko arrazoiak asko eta asko. Aspaldiko partez ez naiz behartu. Joaten zarenean, ja hankak oso gaizki dituzulako ez? Bai, egiten dutena da hanka eta eskuak eta zaintzen ditut. Hankak batez, kremak eta ematen ditut. Nik ez ditu zaintzen behatzak, ze jaten ditu behatzak. Baina jende askok ez daki, atzasalak zaintzeak ala sugarik hartitzakela. Hipertrofia eta psoriasisa horietako bi baino ez dira. Atz batzuk politak eta beste batzuk politizateko asko falta zaienak. Animaliek behintzat, badakite jateko edo babesteko askasalak behar bezala zaindute izan behar dituztela.